Pozgarria da, gaur berria eta Eusko Ikaskuntzaren artean sinatu berri dugun hitzarmenaren berri ematea, zeren eta bueno, orain arte ere bi erakundeon arteko harremana ona izan baldin bada ere, ba hemendik aurrera ba harreman hori eta elkarrena sendoagotzeko estakurua daukagulako, ezta? Eta arrazoi nagusia besterik ere bada, baina esango nuke dela, hain zuzen ere, ba Eusko Ikaskuntzaren ezaugarria den lurraldetasun hori, ba albistegintzatik jorratzeko aukera ematen digula. Ba, egiten duguna eta eztabaidagune guztien berri, hain zuzen ere euskal herritar guztiengana eratzeko aukera. Berriaren eginkizuna ahalik eta ondoen informatzea da. Eta bide horretatik Eusko Ikaskuntzaren jardueren eta proiektuen garapenaren inguruan informatzeko helburua du. Iritzi artikuluen bidez edo elkarrizketa sakonen bidez. Orain arte egin dugu bide bat, izan ere Eusko Ikaskuntzako adituen ekarpena jasotzea importantea da berriarentzat, baina bide hortan sakontzeko asmoa daukagu orain elkarlana areagotuz. Herritarrak merezi dutelako Eusko Ikaskuntzaren jakintza ahalik eta ondoen jasotzea, informatuz aberasteko.